1, 2, 3, oleri, 4, 5, 6, oleri, zamanen. Trailorari, guantxu trebol. Aupa, Kristina Mardara. Nik teoria badekot adestini buruz. Ez da inglesez. Zenbakizek... Bai. Teoria bat ez, entzun zinun, gure laixi hartzen programi eta Kristina gaipatu. Baina, bederatzi eta hamar, ez dut arrapeta. 9 and 10 galdute. 1, 2, 3. Oleri. Fast, 4, 6, 5, 6, 7. Bai. Oleri, Samane, 7, 8. 7, 8. Baina 9 and 10 galdute. Trailorari, trailorari. guantxu trebol. Baina, Juan, zelan da? Bueno, bai, Kristinak explica eskusen da Juan Lolari, baina ez da, baina oso zerbait. Juan Lolari. Hemos dado es tirolesa. Tairolaire. Ba hoxe aurrera, gure laixi hartzen magazinegaz, gure laixin erleiak eta gazartuko gara. Patzeko amaitu ginen, harinako hastien hileko sosketa handi hori, emon ginen gure Sarixe, Anezateri, ez da? Anet, here you have your present. Hemen dau ondio, bainera eulek emoniko Sarixe, ondio hemen dau, seguro oso politia dela, ez dugu zabadu ondino, baina bueno, mongotzegu. Anet, ondino entzuten basabiz. Anete, tienes un paquete. Badu. Paquete de eule. Anete eta pakete ez dakit batea desa, baina bueno, horre itxiku harinako hileko laixinger lehiaketako asuntue, eta oin hile barri bateko sosketi hasiko dugu, así que bueno, gaurko itxingo da lehenengo hastie hasiko garena partaideketa sartzen, ez, lehiaketa horretara. Bai. Ez dakit guruzun aipatu, hila meirako Sarixe zein izango dan. Bai. Bai. Botako nizula ze maitane. Gaur dana buruz noi eta... Hankasartze bakarri indot momentuz. Sagardu egiten dauen... Leprekaunakin. Bai, proiektu baten adara, ez da? Hori da. Eta gero zozer espliko bizu maitane, baina... Venga, rekal. Bueno, hilonetako Sarixe izango da... Bizioko lagunek oparitutako sagardo lote bat. Bizioko lagune die... Omar, Maure eta Julia. Omar eta Julia? Omar, Maore eta Julia. Vale. Batu izen ziena maiatza inguruen, bueno, sagardo eiteko asmoaz. Eta garai hortatik buru belarri dauz proiektuan. Eta, bueno, badeki ja urtean, jak ez ja lehengo remesatxuek. Bueno, lehengo produzino ali urten dau. Eta hilonetako Sarixe hori izango den primizia. Osa hori da, okingu sagar daue, kilometro zero ganera, inguruko. Inguruko sagardoek, inguruko jendeak indakue, eta... Inguruko sagarrakin. Eta variedade galantarekin, Bai, ez dago ikengo sagarra, sagardo este zingo reineta. Hori da. Danetik egon da. Ni bakit experimentan egon diela beste fruta batxugaz, madarisaz edo... Eta lako hausekin, eta bai. Osona, maderekin. Así que nik uste hilonetako... Beitu, madariakin egon badie eiten probak, gure lagune da negoen petitek. Deko arbola bat, dala, berak ditzotzela, sagarra makatza. Dala injerto bat, eta dala... Eta ez dakize hosti urtetan da denotik, ez? Fruta bat dala, sagarren eta makatzen arteko... Badeko, Bai, eta urtetan jako. Eta antza oso ona dauela, bueno, claro. Esa mesez sagardo egiten dabela horregaz. Fíjate, du. Sagardu ebarik... Mermelada edo. Sagar makatza ardue. Hori da. Sagar makatza ardue. Osa, sagarduen... Sagarkatza. Bueno, bai, perfecto. Ya está, eta jarritu, parkatu, bueno. Eta hori. Sagarkatza ez da eskeniko dugune, baizik eta eskeniko dugu, biziok mondako sagardau kutsa bat. Hainbat botillagaz. Así que, bueno, sari galanta degozue hile honetan bebai, entzulio, gure bozue, bueno... Sanblasetarako, perfecto. Sagardo epokarako, de puta. Otxailerako, eserun... Esan ez txosanik egongo, bueno. Hori da. Eta... Altzuen erun eta venga. Hori da, eta sagarda hau irabazteko, lehenik eta bain emiko gune da, entzun, zein izango dan gure astenetako abeslari izkutue, eta gero aipatuko zelan parte hartu. Así que beste bari... Bueno, itxoin, aurreko asteku eta benbiku, ez da? Nik eske gauza bat aipatu bitxute, asier. Okinot gidoien dan apuntaute, baina begizulotik tartea maitu,
emozina binaz, dakido ja apurtu eta basura. Vale, ba, bueno. Vale, ba, nik esan Egitzi da, Hori baina harinau, aurreko astekue Claro. entzungo gu, gero Hori da. sosketan Oso bidogu, ondo. Gero, erantzunek entzun Hori da. bioguz, eta, bueno, eta hori dana, bale? Borra Bai, bainot, bai. osea, bota inot basurara eta Vale. parkatu kostezue. Parkatute zauz. Así es. Hemen, Basura, hain urrun ez deko zu, Jesukristoren begirada pien gauz, eta parkatute zauz. Así que entzungo aurreko astekue, gure bozua? Amena, nahi. Amena nahi. Akelarretan elkartuko gara, galdutako denboraren seme alabak, tentaldirik luzeena piztuko dazkenean, odol beroen erreinuan. Oi, ze polillo. Odol beroen erreinuan, Epa! Cesareo. Cesareo Gabiria. Bueno, ya está. Letri jakin izen dago, Orduan hori izin da, harinako astien ipin inun abeslari. Bai, hori da. Ez que gidoinak ina bota eta baina bota inut. Beste barik, hori izin da, harinako astien bota ginun desafizue. Hori da. Eta, bueno, Erantzun batzu deko guz. Hori da. erantzunek emato ginuz, audio bitartez. Bai, Eskertzen baina dugu... guk- Bai? Be, lau aukera eman Hori da. genduzen, ez da? Hori da. Igual, Esan baita aipatuko bai. guz, pixkat Bai. gogoratzeko, eta ja hostien hasiko gara pixkat jakiten zinean Salseu, emaitzata. Bai, ja, emoten dugu. Directamente. Bueno, guk, gure sare sozialetan, WhatsAppez, hemen irratizen zuzenien be bai, TikTok bidez. TikTok, laster. Blaster. En proceso. Komenta gendun, ba, eslane, eskotoka eslariak, ahi ez dakit erbait. Maitane, zelako intriga emototzen zuen euskari, ez da? Driole. Bueno, guk beti lau alternatiba ematen dugu, lau emaitza, lau soluziño, Aukera. aukera, hori izan. Lau emaitza, bale? Aukera bakarra, lau emaitza. Esan dugu, Plus, egoitz minus. deitzen da gure abislarize, baina zein da bere abizena? Zein etera. Zentzu dekuz ba maitanen. Eta lau aukera eman gendu zen. Bat, A, egoitz, Pepe Petit, B, egoitz, txurruka. Egoitz txurruka. Egoitz txurruka. Alias churru, ez da? Alias txurru. Txurru. A.K.A. Hori da. Abe da alias Peti. Alias Makatzaga. Alias peti deko. Ze aukera, egoitz zabala, alias Saba. Zabal, ojo! Zabal, ekarri dugu. Egoitz zabala. Zabal. No, este... Eta Agur bat. Larraitz zabalan nebie, Egoitz Claro, zabala. egoitz zabal. Hostia, goitz. A ver. Zabal, eta eda. Zabal. Zabal. Saludotxo bat, egoitzari. Bai. Eta Azken de aukeria. aukera eta askena egoitz Garzia edo Opa, egoitz Garzia. gartzia. Gartzia. Egoitz Gartzia para los amigos. Gartzi. Gartzi. Hori da, balau aukera honek eman ginu zen, asmatzeko entzun dugun audizuen abeslari eskutu ezein zan. Bai. Eta jaso guz erantzunek. Bai Hiru erantzun idatzite, dekoguz, bai. eta Audio bidez. segiden botakuz. Bata bestien atzien. Bai. Vale, Venga, bai. venga. Tita. Venga. Gure aste hontako abeslarixe egoitz txurruka, maie bitxarra. Izen leike, egoitz petite behintzet, ez tala esango neuke. Ai. Bueno. Gaztea fusion laixi erratea, gazteatik zuzenean, egoitzurruka. Euskal musika komertzela sustatuz, egoitzurruka, abeslari ez ezaguna. Abeslari Euskal ez gazteatik ezaguna. zuzenean laixi erratira. Laitziarri. Ja, zaitik Eta arze honetakoe egoitz zabala. Kasi! Igual bai. Justo! Zutoinera! Zutoinan eman du justo. Bueno, eta bigarren audizio zeizen da, sorpresa. Niri benetan hombre. sortu Bai. ostena, sorpresa baina izan da, nostalgia. Nostalgia. Bai, gehiago. eta Bai. gaztea eta laixiarren arteko fusioa baino, Laizia, izan da Laixinger eta Ator kantari oierren fusio Fusio bat. potente bat, ezta? Remix. Bai, izen da. Oier, nahi duzu nien inbitate, sabes? Pasara itezamendik, igertzen da, badako zule... Goguek. Bueltetako gogu edo... Honen partizitako gogu, bai, así que... Hori, oier etorri daitela beste behin beha besten. Izin da, benetan Bai. brutala nostalgia Oso, asko oso, sentidu bai, dugu. bai, oso, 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 bai. Ator kantari Ator kantari oier oier. lehiaketiaz. Baina, Bai. bueno, inguen
Fusion. Laixinger da. Entzun dugu abeslari zein dan. Erantzun epe bai, bizen diez Egoitz Zurruka, eta azkena justo uste dugu izin dela Egoitz Zabala. Egoitz Zabala. Aipatzeko Egoitz Zabala naukerie justo. Ez da la zuzena. Baina beste hiru geratzen jaku zen, eta ez dakik gure oso Nik aipatzi. aitortzeko dekot, Egoitz Zabalak parte hartu zauela lehiaketien, eta esan zaben, bera, oierren antzeko xio zerraiteko eiteko dauela. Proposamena luzetu eban, ez dakit ezta? berba egiten. Esan proposamena, nik luzetu nutzen proposamena. Ah, bilu. Berak esan zaben, oierren antzera egiten dauela abestu. Kantetan dabela. Osa, txarto abesten dabela, ez? Eta... Básicamente. Bai. Bueno, txarto. Orduen igual datorren, ez dakit, temporadarako, igual atorkantari Egoitz. Engein Izen leke aukera bat, Bai, bai. Balorauku, bai. Egoitz, Bai, claro. lehenengo Egoitz, Zergaitik ez? gure gozu gure lehiaketan protagonista izen Egoitz, biel diskursus audio pare bat, gursun abestia beste. Atiek zabalik eukingo dozuz, etorri nahi dozunerako. Hori da. Da, aipatu gu hori. Justo ez da basmatu, Egoitz Zabala ez da izen, gure gaurko abeslari iskutue, beste hiru aukera aukin juz. Eta ber zein dan. Eta zeinan, así que tamborre dobli ez teku. Ez, baina berak erantzun dozku. Erantzun Erantzun dozku laiziar irratira. Laiziar irratira. Guazen. Ba, entzun da egun, zeinan gure abeslari iskutue. Kaixo ekipo, hau pasemoduz neu Egoitze txurrukanaz, ez dakitxe batek asmatu dauan, baina bueno, lehenik eta behin barkamenak eskatu neure, abesteko tankera honen gaitxik, igertzen da eta igerriko zinuten abeslari xatia ez dela neure fuertia, neure lanbidia, ogibidia, eta ez dela izango etorkizun baten bez, bestela, malo. Eta bestetik eskerrik asko gonbidapena luzatzia gaitxik, eskerrik asko zeuei, laixiar irratixai, bertako esaterixei, eta batez be zeuei, entzuliei, animo, eutxi horri, eta bidian entzun eta alkarre ikusiko gaz. Segi ondo familia, patxo handi bat, agur. Jo, mosuta guzti, Beste mosu bat. Ostra, nik uste izin dela Bai. abestera gorduenez, baina aurkesterak orduen, igual landu hau egon dan erantzun ez bestatzu di. Bueno, ni ez dakin hornaz, eta venga. Igerri da, Gehiago landu dauela. Eskertzen da holako saludue, mosutxu bataz, ez dakiz zer, eskerrik asko txurru. Esperientzia. Esperientzia, ez da, tabla batzu bada. No nos gure boskuzu gazteak era invitao, bueno, ingo... Hori, askartzen da gainean. Bueno, oier aldozu invitao kantetan, bai. Oier, bai. Ba, igual lehiaketi ostuko zue, tu. Kontuz. Egoitz Zabala da jun, hori da. Marca blanca de ator kantario. AliExpress. Xin. Beste bari, ba, bueno. Egoitz Zabala zuretzak bai pesarka dandi bat, Bai. Da eskertzen dutxu benetan txurru, eskerrik asko gure Laixinger lehiaketan parte hartziarren, parte hartziarren ez, protagonista izitiarren, eta gero ganera be norsaren aipatziarren da hainbeste enroiditiarren, ba, eskerrik asko txurru. Eskerrik asko entzuli hori be bai, hainbat eta hainbateke hartu izin duzue parte. Gainera, eskertzen dugu, audio bitartez be jaso izin dugu erantzunek. Eta benetan posgarri da, zuen WhatsApp gure irrati honetan entzutie, así que bueno, beste bali, ba, eskerrik asko. Eta bueno. Eta Oina erronka barri. Eta sosketa? Sosketa. Claro. Ai ama, sosketa. Claro. Eskaleta, sosketa. Entzun dugu txurru abesten, entzun dugu txurru zaten, bera dala abeslari eskutue, orduen parte hartu dauen persona guztien artien, hemen deku baso baten parte hartu duzuen guztien izenak. Akordau, hile amaieran, emongo dugule sarixe, biziok eskaintzeko sagardau botila bat, kilometro 0 inguruko, Botilla bat, ez? Botilla bat ez, kutxa bat. Kaja bat, botilla sagardauz, sagardau botilla. Botilla sagardauz. Botilla sagardauz. Horria. Amen, botilla sagardauz. Bete-betiek, botilla sagardauz. Itxoin. Musika purtsa bat. Musika. Thatchers. Margaret. Sondo. Vale, a ver. Así que bueno, gure aste honetako Laixinger lehiaketako irabazlea da... Arrekitraun. Ai, dau mostute, txarte mostute. Ai. Eta gero asmatu. Telefono endeku. Itxiar. Aupa, itxiar. Nundeko Laixiar irrateko telefonue.
Telefono nun dago. Ez dakit. Nun dau. Hemen dau. Dekuz hor dekuz, eske nik moztu daz papela da txarto moztu daz, bai. Gaur txarto egin nahi lana. Bai, Itziar regaña da. Itziar Regaña! regaña! Opa, Itziar! Itziar regaña, irabazle! Irabazi dago Itziarre, papeleta, bueno, irabazi dago azteko lehiaketa hau, eta Bai. bueno, sartuko da bai, beste partartzaile guztien moduen, ila maierako bizio eskainiteko sagardau... Papeleta bikoitzeko Itziarra. Kutxarako papeleta bikoitza irabazi dago Itziarre. Hori da. Así que bueno, beste barik, saituko gara kontaktuen ipintzen beragaz, ez dakit, telefonoko kabliek eta tapetan badoguz, bai, behintzen, a ber, denbora pura. Lehen ukindu zu ba. Horde. Lau. Gantxe dugu Baina kabliek. beste telefono batetik izin bidazetik gure telefonotetik ezin da ditu. Ia ba. Ez dugu pagetan da. Baina sekretu que sí, A ver, bueno, no secreto. Bate gure bosku txartel Hola, me batemon. sorpresa, ¿es? De hecho, no te lantzako zango hau. Maitane. Joder, Vodafone, ¿a qué horas? Jo, ya te ¿Ez? digo, Ikuste ma dela izia, esango de bai, ai. Baina, telefono... Deskotxarra. Maitan pulsugaz, zemagizek apuntetie gaz dau, Sei bos lau, sei Ez ezagun batetik ditxe magaitu, hobeto ez. Claro. Queda bien, Deike da Ja, bai? ber. Bagiz. A ver, bai. Venga, ba. Mostu ya? Moztu ina. Telefono barriro Maitan, A ver, barriro. Dituzu, Ets, hor da. badabil. A ver. Itziar regaña. Nor da Itziar regaña? Irabazlea, Itziar regaña. Irabazlea. Aupa! Itziar? Itziar, Bai. Egaña? badakizu nundi deitzen dutzugun? Itziar. Itziar? Asusta bainaku. Eskara Movistarrekuek, ezinun bezikuek, eskara... Ene, kolego oinozku. Eski da. Ai, asusta bainaku. Justo oinaku. Zando, No, Azken zando nik. aukera bat, demogotzu Itziarreri. Ma ez esan mitxegu. Nik esango zet, nungo garen, da, zuzenien. Zuzenien, laixe erratia, pum. Pun. Pun ez. Eskei. Itziar! Itziar, laixia erratiti deitzen dutzugu. Itziar. Telefono hartuzku baina, ez da uinok erantzuten. Itziar. Aupa Itziar. Itziar. Laixia erratitik deitzen dutzugu, parte hartu duzu gure Laixinger lehiaketan, eta irabazle izin zara, Itziar! Erantzu guzu? Ez da eskuazen telefonoa. Ai, lotxatu inako. Que te den, Itziar. Ba, bueno, atarako beste papeleta. Txoin, Instagrametik erantzuzku hau edo telefonotik. Telefonotik. Bai. Badiatzi hotze zu telefonotik, Bai. mesedez. Baina idatzi. Itziar iguele gaba txarra pastan egongo da, eta ez duzku iguele Bai, agian arrazoi emate ukingo dago. En línea dago, en línea. Idatzi, En línea dago. Baina Bueno. zai hotze zu, mesedez. Itziar, ez lotxatu, eta nor zara. Argazki bat, Mesedez. aurkezpen bat, minimo. Itziar. Join gelitu nazpizkat. Igual Idazten da bilidaz. ez dut esetuko nik Itziar igual, da ni telefonotik ditukeran igual susta guin ja edo. Bai, Itziar. Jo, baina esan eskero laixiar erratetik deitzen dugule. Zein ez? entzun dipa Itziar, joder. Bai, hartuet, baino ez zuen inok erantzuten. Igual Ah, ez da Ah, ez da entzuten. entzuten. Esan barriro dituko txegule. Igual jaka konektatzea dakuen. Beste Claro. telefono batetik ditzen motxegu. Txan. Aimar. Oina ber. Igual mikrofonotik. Bai, Itziar! Altavoza eman. Oin bai? Entzute oso? Itziar. Ez. Kendu kendu hori eta hori. ipini mikrofonoa. Kendu ipini zu mikrofono hor. Aupa, Itziar, entzuten gaituzo? Opa, Itziar. Epa, kostoiak usugaz kontaktuen ipintxe, baina bueno, deitzen dutzugu Laixia erratitek, irabaxionzuk, aste honetako Laixinger lehiaketie! Bai. Ai. Beste, Nungu esara Itziar. nungo zara ba, Itziar? Ai, Bai, Ah, Itziar. Itziarrekue. Eta zelan nolan Laixiar errati antzuten dozu ba. Ezagun batzuetik. Ai, Zeinek di horrek ezagunek. Aizpurua eta... Ai, la leche. Jo, Beitu. ba gu pentsago Itziar guaz azarre zauzela. Se deitotzugu pare babierda, ez tozku niñok erantzuten, dago esan dugu, jo, Itziar iguele, ez dakit, ba iguele sosorin gotxegun guk Itziarreri edo. Ez. Ba, beste harik Itziar, bueno, parte hartu duzu gure Laixiarratiko Laixinger lehiaketan. Hori da. Eta aste honetako irabazle izin zara, asmatu duzu gure abeslari eskutu etxurru zala. Eta, bueno, beste barik, irabazi duzu ile amaierarako papeleta doblie. Eta erun zeinke bizio eskaintzeko sagardau botillas beteriko kutxa bat. Bai, ondo. Zuri sagardau guztien jatzu Itziar. Bai. Asko, ez da igual. Gehiegi igual. Ba, urten antza, sagardotegia zabalduko da biz, baina a ber, ez? Jungo zara sagardotegira urten?
Bai, alba da, bai. Alba da, bai. Bai, huel esan ez da jun biharko, se irabazi zeinke papeleta doblieko zuta, biziok eskainiteko. Kupela oso bat, ez? Onja! Hori da itxiar, beste barik, eskerrik asko parte hartziarren, urrengorako parte hartuaz, eta zuizin zara irabazlea, así que eskerrik asko. Parkatu, galdera, nungo esara itziar? Itziar esan da bazier. Itziarrekue. Itziartar, eskerrik asko. Deba goiena. Zuei. Oso ondo itziar, bagabon, tranqui itxik Gabon. Berdin, eskerrik asko. Agur. Bizkaitik beurteten gara, eta duran galtetik bai. Itziar gaur pote unez Itziar, Noren lagune esan dago? Gaur ez da, Noren lagune esan dago izen dela? Ana, aizpurua, ulertu honik. Abainokue. Aizpuru, etxeita? Aizpuru? Etxeita lagune. Txitana. Aizpurua. Ez dakigu, baina bueno. Kontrolo bigo, a ver, nok deitxo eskunbe baiz, etik, karo. Entzuli arpize jartenea zibiko gara, emezte erratita, baina... Baina kuriosu, gaurkoek, parte hartu dago irabazteko sagardau botillas beteriko kutxa bat, eta gaur sagardau asko barkatu baina eske. Osa, aukera bakotxe desberdin izauzu, lehenko zauzu botilla bat. Gelen sorta bat, oin botillas eriko kutxa bat. Osa, nila ez jate argi geratu ez, Sei zingo dan. Galdetu birko dugu barrio zintzan... Bakizu zer da Sei zingo dan, opari ze baina. Rekal, gaur arki dauna da, itziarrek ez daula gaur sagardau asko eran, gaur egon da. Bai, apurat off. Bai. Erdilo, gure irabazlio. Baina, irabazten badau edo irabazten baldin badau. Hori bai, animoko da. Ni guzti geratu dala... Bizi nahi dut. Bai, baldin bada. Aprobatu lan geratu da, bai. Más o menos, ¿eh? Sí, pero no mucho, ¿no? Hor geratu da, como... Ba, niretzako nire buruen izen da superrona, baina bueno. Bueno. Superrona, zier. Arrapan duzu a kontrapie. Eskerrik asko. Eta zagardo gazlotut, Zagardo, Baiatzu toketan zagardo botella hori, dekozu aukera, Ai, behitu. Isortako gaztea asamblada kantalatu. Ai. Ze ondo eramana, Importante, noticia importante. Oin ulertu oso ze gondan esaten azier. Bai. Ze ondo eramana. Ba, martxoan bigarren aste buruen, ze jausten da zapatu, Amabi. Martxoak amabi. Bat bi. Zagardotegira jungo gara, Zagardotegira irteera antolatu dugu, gazte asambladatik. Hori da, urtero lez, du izen da. Igez esan izen zanein. Hori da. Baina urten barriro jungo gara, Zagardotegira. Adibidez, urrengo barikuko irratzaioen, egin aldugu apur bat, spam apur bat, ez? Vale, venga. Eta, oin ja, zuzen entzuten dauzen entzulintzako, ala, aste buruen, aste bitarte entzuten entzulintzako, gure badabe Zagardotegire jun isortako jente guztiegaz, o gazte asamladen eskutik, zelan apunta baldi, o zelan inel dabe? Zabaldugu WhatsApp bidez linkot, bestela isortako gazte asamladan Instagramera edo sare sozialetara sartute, egongo da... TikTok ondino ez. TikTok ondino ez. Laster, Zagardotegia. Zagardotok. Horia, formulario bat zabaldugu, galdetegi bat. Bertan izen abizenak, vegetariano moduen askalduko dozun edo ez, dudaren bat badeko zu galdetzeko deko zu hor bertan kasilatze bat. Telefono zenbakia? Eta galdera oso importante. Badeko zun alergiaren bat edo. Makaiau tortilla, la tortilla francesa. Alergiak ez du. Eta zagarduz baiatzu. Baina, zozer gure gozu idatzi aldu zepini. Eta garrantzitsuena, ipinti segaitik zatozen Zagardotegire. Segaitik. Galdera potolo. Arrazorik oberenak, doan eukingo dau, bidai, eta menu ez da? Hori da, eta... Hori ez da pasau asambladatik. Hori bai ez da la pasau asambladatik. Hori bai ez, hori ja... Gaur ja, bueno, la casa por la ventana. Dana paritzen du. Broma. Bueno, horritxu barrixe, gure gozue isortako jente bat, isortako gazte asambladan bitartez Zagardotegire jun, martxuen, apunta zeiesie, urrengo irratzaioen behingu espama purtsu bat, horren inguruen, jenti banimetako. Eta beste barik entzun dugu, gure abeslari iskutue, asmatu dauena itziar ezin da, itziar. Hori da, itziar gaina. Papeleta doble irungo dau, jamairako sosketarako, biziok eskeintzeko Zagardau botillas beteriko kutsa bat eruteko. Eta... Kutxas beteriko Zagardau, botilla Zagardau, bat?
Eta, baitzen juteko, gure laixi hartzen saio negaz, bueno, oinguen be, laixingerreko lehiaketa barri bat eskainiko dutzu egu, zuri entzule hori. Osorik ez dugu entzuko, baina entzuko dugu. Hori da, eta importante, saioen entzun izen dugu, gure entzulien audizuek, eskarretzen dugu benetan lehen esan dugu moduen zuen abotzak gugaz egotie, eta, bueno, guri berotasun eskintzen duzku. Así que beste barik, asmatzen baduzu ezen jan, edo uste baduzu ezen jan gure abeslari iskutue, bidali WhatsAppez alixen eskero audizu bat, o bestela edatziz, baina audizuek eskartukuz, 6-5-lau-0-2-6-9-9 lau zemakire, edo bestela gure sare sozialetatik, Twitter, Facebook, WordPressa badeko gure webgunia, así que bertan be iruzkin bat ipinalduzue, eta, bueno, entzun badugu gaurko abeslari iskutue, tekniko? Ya lo ves, que no hay dos sin tres, que la vida va y viene, que no se detiene y qué sé yo. Pero miénteme aunque sea y dime que algo queda entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol, ni existe el tiempo ni el dolor. Llévame si quieres a perder a ningún destino, sin ningún porqué. Ya lo sé, que corazón que no ve, que es corazón que no siente o corazón que te miente, amor. Pero sabes que en lo más profundo de mi alma sigue aquel dolor por creer en ti, que fue de la ilusión y de lo bello que es vivir. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido si hoy me dejas de nuevo el corazón partido? ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? ¿Quién llenará de primaveras este enero? Bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío. ¿Quién me va a curar el corazón partido? Hemen entzun dugu gure abeslari eskutue. Argi dauen bakarra da abeslari honek bere... arte tiene. Bero ge barruen bialiozku audizue. Oien sartute, erdilo dauela. Ni hasieran pentsau Cesarioren abesti bat izango da. Baina... Honek eskuek norbera genitaletan egin sartute berotan, oge barruen egon da erdilo. Eta ez da gite, hau izin da gure abeslari eskutue, gaurko eme pista batzuk emonguz. Bai, bertiko lez, lau aukera emonguz. Eta, hemen, pentsauguz batzuk, esabetzen dozu esan, eta seiritzeko zuen. Gure aukerak die. Ez que nik, audio regasponden. Ez que gaur edozein izan daileke, Osa... Edozein. Abeslari bat izen ezik edozein. Edo honor. Ia, luzetuko guz lau aukera, eta zuek ja, pentsauko zuen. Lau erantzun. Debatidu launen artien, eta... Lau emaitza. Lau emaitza posible, bale? Lau emaitza posible. Multiple choice. Hori. Vale, aukera. Atzo, lehenengoko gola sartu baben Iker Muniain. Eta irugarren aparkatu. Atxo futbola oso nala. Bai. Ni bena zente horreka. Vale, hau aukera Iker Muniain, atletikiko jokalarize. Kapitaina. Txantrako... Txantrako da, bera. Eskerrik asko ziertatu gai. Eskerrik asko zier. Ese nabarriko ahí represent. Nire bizitzan hendik aurrera hobi izango da. Vale, be aukera. Iker Maguregi. Iker Maguregi zautzen dugu, ez da? Ba, klaro. Arkatu taldien ibiten da. Durangarra, bera. Eta H taldien bebai, bi talde dekoz. Bi talde, Beste zein zuzu? H. Bateria joten ibilten da. Batzutan bekaltetan. H ez da hozkatzen. Karo. Maitan ez duzu harrapaulen lenguen. Ez. Kanaria zenbezizera. Bai, askotan esaten duz. Bueno, hori.
gure entzuliek galdu dira. A. Iker Muniain. Hori. B. Iker Maguregi. Vale? C. Iker Unzueta. Amorebietako jokalari, ja. Hombre. Garaitarra. Ese de Amorebieta. Garaitarra. Garaitarra. Bueno, hori matizena ikasi ban. Abadiño. Garaixe bizi da, Bueno, biziko da, oi. Bueno, Gabadiño. galdetuko txau. Gabadiño kue. Galdetuko txau. Gabadiño. Vale, Gabadiño tarra. Eta, laugarren aukera isorretako Iker Rabasolo. Iker Rabasolo. Iker Rabasolo. Makina, Iker Rabasolo makina. Famoso, apellido bentsa famoso dekota. Reconocido, Eta, dano que zautzen dugu. Nik bai. Igual, isorretatik kanpo dauzenak ez da bezagutuko, baina isorretan danok ezagutzen dugu. Claro. Por supuesto. Claro. Bigarren abizena be badakigu danok, ez dugu esango sekretu delak. Baina, agian pista bat emango dugu. Amaitzen da. Azten da eta amaitzen da barri, bale. Bordeko zuen entzule. Esango guz barri igual errepetitzen. Bota, bai, bota. Vale, A aukera Iker Muniain. Iker Muniain. B aukera Iker Maguregi. Iker Maguregi. C aukera Iker Unzueta. Iker Unzueta. Eta laugarren aukera eta D aukera dana Iker Abasolo. Iker Abasolo. Bai? Hordekiz entzuleek aukera, bueno, entzun dugun abeslari izkutu ezinan jakiten badozue, edo uste badozu ezinan. Ba, bueno, esan dugu moduen, bidali audizioz erantzune alba dozue, edo bestela idatziz WhatsAppera, baina audizio eskertzen dugu, zuen berotasunez sentitzeko bertan. 6 bost lau 0 iru zazpiratzi beratzi lau zemakire, bestela gure sare sozialetara, Twitterra badeku, Facebooka bai, gure webguni badeku, WordPressien, así que bueno, ipinila izi erratia WordPress da horra hartu behatzue.